Lan euskeraz egitea benetan garrantzitsua da. Lan eskaintza bat ikusi nuen, euskeraz baldin badakizu, hitzjari handikoa bazara eta ahots leuna baduzu, lanpostu hau zurea da. Buztana gixatua. Euskeraz badakit. Baita, naiz eta oihartzuarrez izan. Ni Mirari Martiarena iraola naiz. Bero abildua sutangaude.eus. Idoia Torregarai Martija naiz eta umorezale porrokatua. Sarrerakoak. Idoia ezagutu nunetikan beti esatet, ez? Umore bikiak gehala. Beti gogua izan dugu horrelako zerbait egiteko. Izar guztiak alako konstelazio bat osatu dute. Ez dakit pakian edo pakian, ez? Baina... Pakian ez dugula inorrutziko. Gerra emateko. Euskera ze politia da, eta dano daki euskera buruz. Baina kontuatu geha Mirari eta Bilok, onomatopeiak ez ditugula ezautzen. Gure haur txikiekin, gure etorkizunarekin. Onomatopeiak animalinak ez ditu ezautzen. Guk holtza gainean ongi pasatzen dugula publikoak ikusten du. Guk ongi pasatzen badugu, zuek ere ongi pasako duzue. Wow. Gaizki! Ez du balio. Saioari dagokionez, bi ardatze edukiko ditu, eduki aldetikan bi ardatze edukiko ditu, alde batetik euskara, bestetik generoa. Izan ere, guretzat garrantzitsua da emakumeak eta umorea binomi hori ere lotzea, hori azaleraztea, emakumeak ere oholtzan gainean umorea egiten erakustea, beste erronka bada. Eta pixka bat, halako elkarrizketa banakakoak, binakakoak, publikoarekin harremana bilatzea ere saiatuko gea. Wow! Gaizki! Nola gaizki? Oso gaizki, Mirari. Txakur euskalduenek iteu zaunka.